Pixka bat kontatzeko, prentxaurreko Zubieta Lantzen ere ditu du, eta pixka bat ez dakizu nentzako. Zubieta Lantzen da, Zubietan dagoen elkarte bat, 2017an sortua, eta bere helburuen artean dago ingurumenaren defentsa orokorrean, eta Zubietako ingurune fisikoa, ura, haizea, paisaia, gizakia, animalia eta landategian eragin izan dezaketen proiektu eta plangintzen azterketa informazioa zabaltzea eta elementu guzti horien defentsan aritzea. Historia honen ekimena hortatik dator, ez? Zubieta Lantzen tokatzen zaiolako espreso. Bale? Eta hortaz, hasiko behar hemen guzteko. Zientifikoki kontrolatuko dugu herritarrok Gipuzkoako erraustegiaren kutsadura. Zubieta Lantzen elkartetik salatu nahi dugu hemendik 500 metrotara erraustegia eraikitzen jarraitzen dutela, eta Gipuzkoako aldundiak behin eta berriro dioela laster piztuko dutela. Zubietarrek 1000 aldiz adierazi dugu beharrezkoa ez den proiektu inposatu honekiko gure aurkakotasuna. Eta jakinan hartzi nahi dugu oso kezkatuta gaudela 10 kilometroko erradioan bizi garen milaka herritarron bizitza eta osasunean izango duten eraginagatik. Zubieta, Lasarte Oria, Andoain, Usurbil, Donostia, Urnieta, Hernani, Astigarraga. Horregatik, datuak behintzat gure eskuetan izan ditzagun, bi eragile kontratatu ditugu laginak hartu eta ikerketa zientifikoa egin dezaten. Hainbat hilabetetako sukalde lan isilaren ostean, gaur jakinarazi nahi dugu nazioarteko fundazio bat, Toxico Watch, eta Eusko Jaurlaritzak akreditatutako Euskal Herriko enpresa bat arduratuko direla 2019ko irailean Zubieta inguruetan kutsadura laginak hartu eta analitikak egiteaz. Mostrak hartuta etorkizunean aldundiak erraustegia piztuko balu, jarraipena egin eta emaitza konparatu ahal izango genituzke. Oso garrantzitsua da lehen pauso hau eta dagoeneko lotuta daude azterketak egingo ditugun oilategiak, lurra eta landaredia. Gure datu propioak gure esku izatea amesgaizto honen aurkako autodefentsa neurri gisa planteatzen dugu. Zubietan eraikitzen ari diren erraustegiak hasieratik piztu ditu herritarren kezkak eta haserreak. Inork ez du nahi izan bere etxe ondoan eraiki dezaten. Hala izan da Gipuzkoan eta hala gertatzen da mundu osoan. Herritarrek protesta egin eta alternatiba garbiagoak, merkeagoak eta osasungarriagoak badirela demostratu arren, Gipuzkoako agintariak tematu dira erraustegia eraiki eta martxan jartzen Zubietan. Agintariek, Gipuzkoako Foru Aldundikoek, bezala Donostiako udalekoek, konbentzitu nahi gaituzte proiektuak ez duela ingurumenean eta osasunean eraginik. Aldiz, osasuna eta erraustiketa ikerketa taldeko medikuek zabaldu bezala, divulgazio zientifiko asko dago guztiz bestela dioten. Erraustegien isuri toxikoek osasun arazo larriak eragiten dizkiete pertsonei. Gipuzkoako Foru Aldundia legez derrigortua dago erraustegiaren jarraipen plan bat garatzera. Erraustegien tximiniatik ateratzen diren keak eraginik ez dutela ziurtatzeko. Airearen kalitatea ez ezik, lurrean, uretan, tokiko nekazaritza produktuetan, landareetan eta herritarrongan kalterik eragiten ez duela ziurtatzea. Urteen poderioz metal astunak, dioxinak eta furanoak ez direla metatzen ari ziur izateko metodo zientifikoa behar dute inpartzialtasunez neurtuz. Oraindik ez daukagu inolako planen berririk. Naiz eta agintariek berek dioten erraustegia epe laburrean jarriko dutela martxan. Nola egongo gara lasai? Zer nahi dute inguruko herritarrok egitea? Horregatik, gaur iragarri nahi dugu, Zubietarrok ez garela besoak gurutzatuta geratuko. Zubieta Lantzen elkartearen bidez, hainbat Zubietarrek erabaki dugu gure gain hartzea, ahal dugun neurrian, hondakinen erreketak Zubietatik Gipuzkoa osora zabalduko dituen kutsagaiak neurtzeko lana. Goragoko instituzioek dagoenekoz martxan eduki beharko luketena. Gainera, Biodonostiatik dioten bezala, inguruko herritarrongan erraustegiak duen eragina ikertzen badute, gure ikerketa independenteak beren emaitzekin konparagarriak edo osagarriak izango dira.
Horretarako, berme zientifikoa eskaintzen duten pertsona eta erakundeengana jo dugu. Eta dagoenekoz, bi eragilerekin lotu ditugu kontrol horren lehenbiziko atalak. Datozen asteotan, datoz kutsadura laginak hartzera. Hedabidetako profesionalei dei egiten diegu etortzera. Ikustera nola hartzen dituzten laginak eta ikertzaile hauekin solas egitera. Toxico Watch fundazioak ikertuko ditu batetik lurra eta bestetik bioakumulazioko fenomenoak izan ditzaketen zuhaixka edo zuhaitz formako landareak eta arrautzak metodo zientifikoa jarraituz. Toxico Watch gobernuz kanpoko zientzialarien elkargo holandar bat da. POP eta dioxinen neurketa eta ebaluazioan mundu mailako adituenetakoa. Holandako erraustegieen jarraipena neurketetan urteetako esperientzia dute, eta mundu mailan hainbat proiektu martxan dituzte isuri toxikoen jarraipena zientifikoak egiteko. Zientzialariak izanik, ikerketa zientifikoak diseinatu, exekutatu eta publikatzea dute helburu. Gobernu, enpresa eta gizarte sektoreen artean zubilana eginez. Toxico Watch gure proiektu honetan involukratuta izateak proiekzio eta fidagarritasun zientifiko internazionala ziurtatzen dio proiektuari. Mundu mailako punta-puntako ikerketen parean jarriz proiektu hau. Adibidez, oso argigarria da Holandako Arlinen erraustegian gertatutakoa. Gobernuak esaten zuen bitartean kutsadura legezko mailen azpitik zebilela, fundazio honek inguruetako ilategiak ikertu zituen eta demostratu zuen hori etzela egia. Eta emisioak inguruak kutsatzen ari zirela, une batzuetan legeak esandako mailetatik askoz gorago. Toxico Watch enpresarekin batera, bigarren enpresa bat ere hariko da beste neurketa batzuk egiten. Metal astunen azterketa eta jarraipena egingo du. Ondorioz, zubietatik dei egin nahi diegu proiektu honekin kezkatutako herritar guztiei. Gure proiektua gardentasun ariketa izango dela. Gipuzkoako Aldundian inondik ere ikusten ez dugun jarrera bat. Prozedura alden zientifiko eta aseptikoenarekin ikerketa honen fase guztietan gardentasuna bermatuko dugu. Emaitzak eskuragarri egingo dizkiegu herritarrei. Bertako interesatuentzako eta baita komunitate zientifiko internazional guztirako. Hedabideetan publikatuko ditugu emaitzak, eta beharrezko ikusiko balitz, nazioarteko publikazio zientifikoetan ere argitaratuko dugu. Ikerketa ongi abiarazteko, garrantzi handikoa da lehen neurketak preoperazio fasean egitea. Hau da, erraustegia martxan jarri baino lehenago. Horri esker, hurrengo urteekiko emaitzekin konparatzeko aukera izango dugu. Hortik dator gure presa proiektu hau lehen bailen abiarazteko. Azkenik eskatu nahi dugu ez dezatela piztu erraustegi zikin hori, hainbeste burua uste eragiten ari zaiguna. Errausketarik ez. Honekin guk ez dugu prebenituko ezarrez. Guk egingo duguna da geixotzeko arriskuan noiz gauden esango dugu. Biodonostiak eta diputazioak esango diguna izango da noiz gaixotu berak. Vale. Orduan, gune duguna da erraustegia ez piztea, nesta hau aurrera eraman. Vale. Gure helburu garbia hori da, erraustegia ez piztea, eta pizte balin bada lehen bain gelditzea. Horretarako, deitzen dugu jende guztiari, antolatzen ari garen ekintzetan parte hartzera. Batez ere, datorren igandean egingo dugun gizakatea urtero regatak ikusteko itzeki izaten dugun hori. Besterik, eskerrik asko etorri zaten guztiak.